David Pérez, Bilboko zuzendaria, azken erromantikoak filmarekin etorri da aurten Donostiako zinemaldira bigarrenez. Miren Gaztañaga gorpuztu du bertako protagonista, Irune, eta bere berri jasotzeko bertara gonbidatu dugu. Gaur, 25. fotograman, Miren Gaztañaga. Kaixo, Miren, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon, oso ondo, zeia erakutsi dugu pelikula, eta oso konten emaitzarekin. Oso gustora geratu zara beraz, bai, oso gustora, eta gero egia da publikoaren harrera ere oso beroa izan dela, eta oso emozionantea. Bai. Dena den, hasi baino honen elkarrizketarekin, nik erronkatxe bajar nahi dizut. Bueno, elkarrizketa diferente bat egiten nahi dut. Bale. Ikusi dut pelikulan zein ondo moldatu zaren paperarekin eta papiroflexiarekin. Ne, zorrek ez du balio. Bai. Hortaz, elkarrizketak aurrean bitartean, zerbait egin behar duzu, libre. Ostras, bitxu, benetan ikasi nula larrosak itxem, ez ari ez dakoatuko nazen ointxe. Da, hoiz eskatu behar nizun. Iritsiko nazen batxea, iritsiko nazen batxea, bat dalei. Gero pentsatuz bestela, aerobekiten jarri bartzintu dan, edo... Bakarri egatela, soñeko bat bititilak biztan utziko izkiana. Orduan ez zait biablia da. Bueno, beste egun baterak utziko du hori. Ongi da, ongi da. Naiko lan. Ea, erakutsi emakumea zerela eta bi gauzak aldi beran egiteko. Ja, bajar emanaz, ja, emakume tasunetik bat botan. Ongi da, lehenengo galdera. Nola definituko zenuke dela Irune, protagonista? Bueno, bada protagonista, da personaje bat egia esan oso fragila dana. Oso momentu, bueno, potente batian dago. Dolu baten erdian aurkitzen da. Nik uste baita ere tituluak, azken erromantikoak, erromantiko hitz horrek gauza askotara egiten duela oihartzuna, ez? Asko daukala nola Irunek berak beste garai batzuk begiratzeitu oso idealizatuta, oso modu erromantikoan dauka garai horien narratiba berak ere bere barruan, eta batez ere hortan oinarritzen da nik uste tituluaren hitz hori, nolabait, eta asko hitz egiten du pertsonaiaren inguruan, ez? Zabait ere, pertsonaiaren paisajearen inguruan, dela garai batean zeozerk funtzionatu zuena, ja dekadentzia batean dago, nolabait Irune bera ere, bezala, ez? Eta nolabait da hori, doluaren erdian daukagu, batean bulto bat aurkitzen du bularrean, eta printzipioz notizia txar badana, ez dakigu nola bukatuko da, baina bai, ikusten dugu nola, bueno, printzipioz terrore bat sortu aldion notizia txar batek, agian opariak ere karriko dizkiola bizitzan, ez? Eta da personaje bat hori, problematika handia dauka bestekin harremantzeko, egunerokotasun bat dauka bakardade handikoa, dinamika oso errepikakorrak, nahiko tristeak esan, ez du ia harremanik bestekin, badauka harremana bere bizilagun batekin, Paulinarekin, eta bueno, eta hor, ze kapa asko bezala daude. Bai, egia da, bueno, antzematen da, ez? Enaiz emakumeaz ezin dut digoza batera egin, desisto. Ba, hortan emakume paperak enduko da izago. Jasta. Beste batera kutziko dugu. Bale, osondo. Egia da, Irune bera, bai, ikusten dela azkenean berak, bueno, izanako bizitza hori edo, desera ikitzen nola joaten denez, baina aldi berean, bere aldetik jartzen du, hau da, komunitate hori sortzen saiatzen da, bai bizilagunekin, bai langilekin, hori ere nola gorpuztu da edo nola eginda. Nik uste dut berak azkenean berak hori da etxean ikusi duena. Aita bat ikusi du fabrika batean lanean non, momentu batean fabrikako langileek beste modu batean binkulatzen ziren eta borroka egiten zuten beraien eskubideen alde. Eta bizi izan du garai bat bere gaztetasunean non ama ere bai eta aita ere bai bizilagunekin beste kolektibo bat sortzen zutena. Eta bizi modu ez zela hain individualizatu. Orduan, nik uste dut berak baduela horrekiko inklinazio bat eta naiz eta inguruak ez duen asko laguntzen zeren ez da oso ulertua bera ere. Berak badu inklinazio bat saiatzen dela bestearen gan bilatzea nola baiteko binkulo bat edo eta era berean ez, nik uste dut gauza kontraesanak gertatzen dira bere baitan, eta hori ere interesantea da. Bai, eta Irunek ere antzematen da, bueno, itzez baina gehiago Isilunekin hitz egiten duela, badela horrelako pertsona bat oso intimoa, eta hori, bueno, ongi islatuta ikusten da behintzat, nola izan da pertsonaiaren lanketa? Ba, niretzako izan zen, Kriston opari abia puntu bezala edukitzea txaniren liburua, ze azkenean liburua dago hausnarketez beteta, eta aktorearen zat oso inspiradorea da hori ez. Eta era berean izan da, nola eraiki nire barruan Iruneren buru hori, non Irunek begiratzen duenean, ez dala Miren begiratzen duena, igual derrepente ni zuri begira nago, eta Irune igual egongo zen, zure bekainaren inklinazioak ze itzal sortzen duen bekainaren, betilearen gainean, oza nola sortu barne mundu hori, zer begiratzen du berak, non jartzen du harreta, sostengatzeko,
isiltasun hori beste presentzia mota batekin nerea ez dana, ez? Bai. Eta izan da, ba, bai, oza, oso bide interesgarri aktore bezala, hori aurkitzea. Bai, oso desberdina ez, pixka bat aldentzen da orain arte egin duzun horrekin. Bai, bai. Pertsonaia, bueno, berri bat edo desberdin bai, bat bai, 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 eta horrek asko betetzen hau, zenbat bai. Edu batzutan beti dela, ez, ba, dauzkagula aktoriok, bai, igual, duai batzuk eskuragarriago eta horrera jotzen dutela bai. Askotan, ez? Eta orduan sensibilidade hori, auskortasun hori, isiltasuna, fragilidadea, netzak hori lan zaizan da. Bai, zuretzako ere, pixka bat, aktore mundu honetan bai. Edo, bueno, zabaltzeko erakusteko begira, hau ere egiten bai. Dut, pixka bat. Eta hortaz, hortaz gainik aktore bezala, formakuntza bati begira, lanari, lanari bai. Helduta, karo, ezinbesteko da Irune bezalako personaje bat egiteko, nik nire vulnerabilidade propioa besarkatzea. Eta bai. Ariketa horrek ere, beste atetxe batzuk irekitzen ditu zure baitan beste lantresna eta rekurso batzuk, ez? Bai. Eta hori da, bai. Eramaten eta, dudan zerbait. Hortik, bueno, ari hori horri jarraiki, zertan zarete antzekoak zu eta Irune? Eske bagara, eh? Bueno, bia gara laba bakarrak. Bai. Bioi aita, biok aita galdu genuen gazte ginela, horre rexea izan da berarekin empatizatzea. Bai. Bueno, ni ere batzutan, segun daukadan, ba, sozializatzea ondo, baina ez datzutan, enaiz oso jaiuagia esan. Mm. Orduan, nire vulnerabilidadeare badaukat, eta nahiko eskura gainera, orduan, gauza askotan ulertzen nuen bera ere, ez? Bai. Ez da igual forma exteriorra desbeste badan, bai. Baina ez zegoen, aber, urruti zegoen, baina nera beran, ja, nahiko gertu, bai, bai, bai. Bai, bai, eta bai. Lehen aipatu dugu hasieran David Perezen, bueno, bigarren filma dela, bai. Nolako izan da arekin lan egitea? Ba, aber, eske, sonatuko du, beti esaten dela gauza bera, baina benetan, David eta biok ez genuen elkar ezagutzen sakon, eta ezagutu ginean, eta batez ere ja rodaje hasi baino lehenago nik uste ja klak bat egin genuela biok, eta rodajean izan da, ba zora garria, ze David da gainera, persona bat artistikoki oso exigentea dana, baina zaintzaldetikan zaintzaile ere badana. Eta esate zu, posible da, egin lan exigentzia artistiko batekin, daera berean, zer modu zaude, nola zoaz, ondo dara mazu, oza, ez? Zaintza hori egotea. Bai. Eta lehen ere zaiz entrevistetan esaten ziaten, bueno, gogorra izan da, baina norein behintzaten, ez? Ja, gogorra izan, gogorra izan. Izan da, nekagarria eta arteka da, baina baten du gogorra izatek ematen duela balio bat, bai. Oza, kerrentzia bat dauzkaguta, ba ez? Izan da bide bat, oso zaindua sentitu naizena, dan eman dugula, eta horre balio handia dauka, nekatu gara da, baina izan da oso aberasgarria. Horria, goxioa bai, ere daitekela. Eta hori, balio handia bai. Dauka goxotasun bai, horrek ere bai. Berdin. Eta lantaldeari erreparatzen ere, Maika Barrosorekin ikusi da hor, ba zegoela feeling berezi bat edo bai. Karna artean oso harreman ona izan duzuela, ez? Bai, gainera kuriosoa da, ze azkenean feeling holakoa da. Eta egon ginen lehenengo egunetikan casting egiten, ba zeon zerbait ja poroa irekita genuela ta zango modu, ui? Bai. Nei. Eta nik sentitu nun zerbait izan, zuzendariak ere ikusi zuen zerbait izan eta Maika izan zen gero Paulina eta harremanak, harremanak eta bizitza olako izatea, ez? Bai. Gero hor ere badago beste pertsonaia Jose Miguel, nola, Miguel María. Miguel María, hori da, Miguel María. Hori ere, bueno, Iruneren buruan sortu den pertsonaia da, baina zer ematen dio Iruneri? Bueno, nik aipatzen dugun beste zerbait da azkenean pelikula honetan badula ze genero dauka azken romantikoek, ba, mezkla bat bezala, zen drama bada, badu bere gogortasuna eta bere pixua, baina gero dauzka komedia punto batzuk ere bai, badu realismo magikotik zehozer, simbolismotik zehozer, fantasia punto bat, eta bueno, Miguel María da, bueno, nik esatet beti alako Tinder analogiko badala, eta ere berean, nola, Irunek bere bakardade horretan barne mundu oso aberatsa dauka, eta idealizatzeko gaitasuna handia, badu infantil punto bat horre ere bai, ez? Oendikan emakumetu ez dana edo heldutu ez dana. Eta Miguel Mariarengan da punto de fuga bat, non kolokatzen duen berak maitasun erromantikoa, eta hortikan elikatzen dan zeren pelikuletan ikusten du. Maitasun erromantikoa oso goza pelikuleroa da, denok bai. Pairatzen dugun goza pelikuleroa da. Tarteka bere goxokiekin erabai, baina bueno, eta nik ustot Irune hortik elikatzen dela, gozotasun hortatikan bere idea hortatikan bezala, bai, ez? Hala da. Eta orain, erromantiko itzaipatuta, bueno, hau, galdera tonto xamarra izango dagia, baina askotan ikusten ditugunan planoak, ba, kaletik, hor ikusten da zu paperakin nola zazen etxera bidean, eta gero pentsatzen dut, hauek badakitelako orain antzesten ari direla, edo ari zaretela, baina gero errealitatean, demagun kaletik zoazela, ogia erostera, horrelako unak erromantezuk benetan pentsatuz, ai, agian kamera bat dut eta erromantizatzen dituzu, edo kaletik zoazenean ez duzu pentsatzen horrelako ezertan? Nik nire
puntazo romantikoak noski dauzka dela bizitzari bere alde magikoa ikusten igual derrepende egun badakazuta, ez horren beste kamara bat imaginatzen dezulako, baizik eta bueno, igual konektatzen dezulako momentuetan kriston argi ederra dagoelako, momentuak balio badauka bere egunerokotasun horta eta ba, magia gehiagorekin bizitzen duzu, ba, igual une kotidiano bat, ez? Baina ez dauka kamara bat imaginatzearekin zer ikusia da, mas, kondizion humana esan vale. Nuke. Vale, eta, bueno, miren, amaitze aldera, hemendik aurrera non ikusiko zaitugu? Ze beste proiektu dituzu eskuartean? Ba, orainari gara grabatzen, Koldo Almando zen zerua hoak telesaila. Bai. Hor oso gustora lanean, estrenatuko dugu urriaren 25an da 26an gazte eszenan Ikaren zorretan antzez lana. Vale. Eta martxoan ere Elzo de Kristal egingo dugu Arriagan, eta bueno, badatorren ari besoak zabalik. Bai, bai, egia da, bueno, antzerki munduan edo oholtza gainean bai. Gehiago ibiltzen zarela hor bai. Garraitzen duzu. Eta orain zinema aretoetan agian, dei gehiago jasko bai, dituzu, ez? Bai, zorion txu. Dienako zabal. Denago zabal, bai, bai. Osangi, miren, ba, eskerrik asko ez ditugu denbora gehiago hartuko eta gozatu zinemaldiaz. Vale, ari gara, eskerrik asko. Aria.